Bueno, lehenik eta behin eskarrik asko, hemen aukera emateagatik, hemen gure mozio hau azaltzeko. Eta, ingo duena izango da, lehenik eta behin pixka bat mozio horren testu ingurua azaldu, eta gero eskari konkretu bat egin. Eta hori izango da nire aurreneko interbentzioaren eskematxoa edo. Egun mugimendua indala 5 urte hasi izan, eta batez ere hasi izan konstatazio batetik abiatuz. Eta zein zan konstatazio hori? Konstatazio hori izan, ez Espainian da ez Frantzian, autodeterminazio eskubidea edo erabakitzeko eskubidea ez zigutela sekula onartuko, ezta? Eta horrek desesperazioa eman beharrean, eraman gintuen beste leku batera, hau da. Ja, pentsatu beharko genituen estrategiak, hau da, Euskal Republikara iristeko estrategiak, hankak beste oru hortan jarrikia, ezta? Eta horrekin bueltaka, segina pixka bat, guk burujabetza iraultza deitzen diogun horri bueltaka, ezta? Da, burujabetza iraultza gauza sinplea da. Burujabetza iraultzak esaten duena da, edo teorizatu genuena, eta gero praktikara ematen saiatu ginena, guk burujabetza batzuk baditugula, pluralean, patriarkatuan, kapitalismoan, Espainia eta Frantzian besteak beste bizi garelako burujabetzaiek lapurtuak izan zaizkigula, eta alperra dela, burujabetzaiek lapurtu dizkigutenei, eta gure burujabetzak privilegio bilakatu dituzen horieri, mesedez burujabetzaiek eman dizazkigutela eskatzea, ezta? Pixkat gogoeta horrekin bueltaka, eta orduan esan genuen ez, guk burujabetza gurea dira, esparru diferente askotan, izan diteke hizkuntzaren esparruan, lan esparruan, edo autodeterminazioen esparruan, guk burujabetzaiek praktikara eramango ditugu, inorri baimenik eskatu gabe, ez? Hori da gutxi gora burujabetza iraultzaren espiritua edo, ez? Eta horri jarraituz, 5 urte hauetan egin ditugu ekintza diferente asko, bai hizkuntzaren alorrean, bai migrantekin, esparru askotan, ezta? Bai etxebizitzaren kontuarekin ere bai, eta orain dela urte bete, segurazki gogoratuko zeate, plentzian, hemen sartu dugun bezalako mozio bat erregistratu gendun, hori maiatza bukaera aldera izan zen, eta bertako plenoak onartu zuen. Mozio horrek zeberizgarri ditu, bat, eskubidetan zentratzen da, hau da, Euskal Herrian bizi garen guztiok, hau da, guztiok, azpimarratzen dut, eskubide berak ditugu, eskubide berak izan behar ditugu, eta eskubide horiek bete alizateko derrigorrezkoa daukagu Euskal Errepublika bat. Espainian da Frantzian eskubide horiek bermatzea ezinezkoa da, bai? Horta iriste ginen. Eta, beraz, bigarren puntua, eta da puntu erabat demokratikoa, udaletxe honek hala nahi baldin badu, udaletxe hau Euskal Errepublikako parte deklaratzen da, bai? Da, ariketa demokratiko izugarri bat, bai? Buk uste dugu, gainera, batez ere hori izan daitekela, jakintzazue beste 100 bat udaletxetan erregistratu dugula, azken hilabete honetan, Durangoz aparte, bai? Beste 100etan, Durangokin 100 bat garrena, orduan plenora iristen jungo dira, mozio hauek. Eta guk uste duguna hori izan daitekela, nolabaiteko bide bat, nora? Euskal Errepublikara eraman gaitzakena. Zergatik? Polarizazioa sortzen duelako nolabaiteko oinarri independistan eta aratago ere nolabaiteko ilusio bat, eta derrigorrezkoa dugu. Zergatik? Inkestei behiratzen baldin badiagu, denok ikusten dugu, independentzia nahia jeisten ari dela, ezta? Jeisten ari dela, eta pentsatzen dugu bide bat behar duela Euskal Errepublikanismoak, eskubideen aldeko movimentuak, eta bide hori derrigor horrelako zerbait izan beharko litzatekeela. Beraz, eskari konkretua eskatzen dizuegu, mozio aurrera ateratzeko eskubideen alde, denon eskubideen alde, eta Euskal Errepublikaren alde. Hori da egiten dugun, egunitikan egiten dugun eskari konkretua, bai? Listo.